Eguerdion guztioi, argi ikusi dugu eta aurreko solasaldi honetan ere argi gelditu da, ezberdin pentsatzen duenarekin konplizitate horiek bilatzea ezinbestekoa zaigula Euskararen bizi berritze prozesu guzti honetan, bai ala bai, nahita ez, bizi berritze prozesu hori pasa behar delako Euskararen aldeko toki horietara gero eta jende gehiago erakartzetik, Martxelo. Bai, eta hain justu ezberdin pentsatzen duten horiekin nola jokatu behar genuken, aztertu nahiko genuke urrengo saioan, urrengo minutuetan. Nola erakarri ditzakegu Euskaratikan urrun daudenak, nola indartu dezakegu Euskararen aldeko jarrerak eta inguruan dauden horiek Euskararen gana erakartzeko. Hori da, eta horretarako gurekin daude eta gonbidatuko ditugu hemen oholtzara igotzera Maria Oianguren Gernika gogoratuz elkarteko zuzendaria, Jasmine Kris itzultzaile eta aurkezlea, eta Eneko Kaie Pakea eta Duintasunaren erakundeko partaidea, hemen txaitugu hiruak, txalo bat. Bai, eginen dugu igual argazkiren bat, ez, Javier, bai? Bitartean ere jarraituko dugu, ez, eta zuzenean hasiko gara, eta zurekin ekingo diogu mahai-inguruari, Maria, bakegintzaren inguruko ikerketan eta kultura sustatzen aritzen zara Gernikako gogoratuz zentroan, ez, hori da zuen bete beharretako bat, eta kasu eskarmentua beraz, ondorioz, jarrera ezberdinak dituzten, hainbat lagunen arteko harremanak sustatzen, ez, zein garrantzia izango luke euskerak hizkuntzaren erabilerak halako prozesutan. Eragin handia. Ze hizkuntzaren bidez komunikatzen gara. Aparkatu. Jamunta da? Entzuten da? Eragin handia, ze hizkuntzaren bidez harremantzen gara. Eta hizkuntzak daukan garrantzia bakegintzan itzela da. Beste arlo sozial batzuetan daukan bezala. Ez gehiago, ez gitziago. Askotan esaten dugu bakearen hezkuntza, bakearen hizkuntza dela. Ze irudikatzen dituguna bai hitzen bitartez egiten dugu, eta hitzen bitartez egiteko ez da bakarrik arrazoia behar, arrazoiak edo buruak. Holan esan da ordenatu egiten ditu hitzak. Baina hitzak gorputzan daude, minak bezala. Eta goizean entzun dugu, lehengo saioan, Eduardoren hitzaldian, gorputzaren izena. Eta akademiatik etorrita, ez bakarrik akademiatik, edo aktivismotik etorrita, orain arte termino, astuta aukidegun, termino bat izan da. Exageraten nau, Baina, ulerteztazu ez da. Feminismoaren eskutik etorri da indarra handiarekin, baina ez bakarrik. Akademiak garrantzia handia ematen dio eta dauka. Zientzaren arlotik dauen eselan esan, rigor zientifikoa. Baina, eta hori gure barruan dago, baina ez da dagoen bakarra. Ezagutzak hortik etorri aldira ordenatzeko momentuan, baina gorputzetik pasatu behar dira. Bakegintzan, hemen aipatu izan diran hainbeste termino erabiltzen doguz, bai, eta tituloa ikusita, gero eta aldeko gehiago gizartean, gustatuko litzaidake bai jakitea edo behintzat abiapuntu eta prozesu bezala eta irtenbide bezala ukitzea bakegintzaren arloan. Gaur egun, mundu egoera ikusita, bakeak bai behar du. Gero eta aldeko gehiagoaren gizartearen. Ze oraindik gure marko diskurtsiboa, zibiz, pace, parabellum da. Jako guztetan daldatzen ari gara, baina hori da marko diskurtsibo mundu egoera ikusita. Harremanak eta jokaerak, ez gustatu zait. Hori eta gero tejiendo alianzas.
erderaz jartzea. Hori bai dala gestu polita. Bakegintzan, etak bere ekintza armatua alde batera utzi banien, espazio berri bat, aukera berri bat ireki zen denontzat. Eta egin genduzen, eta honegaz jamaitzen dute, eta egin genduzen ariketak, espazioak ireki, espazio irekiak, eta elkarrizketak bultzatu. Ez elkarrizketa akademikoak, baita bere lekua zeukaten. Elkarrizketa. Pertsonen ezberdinen arteko elkarrizketak. Hitzari lekua eman. Hitza hori beti gorputzetik dator. Entzuteko aukerak, kritikoak izateko momentuak alde batera itzi, kritikoak dinot, hori jaz gustaten esan alda, baina esan alda errespetuz. Edo horregaz ez nago ados, baina bai nago ados beste hainbeste gauzekin. Aukerak euki genduzen, hainbeste ekintzaz berdinek egiteko, memoriarekin lotuta, nondik gatozen ikusita, minak aztertuta, eta bakegintzaren alorrean ikusita, bai ikusten gendun hizkuntzaren minak, oraindik aztertzeke dauzela. Denbora gehiago eman behar diogu, denbora gehiago dinot, hau egon batetik bestera egiten diren ekimen txikiak dira, mikroa oso ondo egon da aipatuta, eta azkenengo data bat jarriarren, azkenengo 10-12 urtetan egindana bakegintzan eta euskaragintzan, bat datozen munduarekin, bakearen hizkuntza dalako, bai izan dala garrantzitsua gure ustez. Eta hain zuzen ere, bakearen hizkuntzarekin jarraituz, eta horren inguruan, eneko zuk ere badakizu, horretan jarraitun duzulakoz, nazioarteko kooperazioan lan egin duzu, lan sakona egin izan duzu, eta beste herrialde batzuekin, harreman horiek lotzerakoan, ze leku du euskarak guzti horretan, erranen nuke, kasik hizkuntza gutxitu guztiek, baina euskarak zehazki ze paper, zer rol hartzen du egoera horietan? Bueno, kooperazioan daukan rola oso txikia da euskara. Ni lehenbizi gustatuko litzaidake bi gauza aipatzea. Osa, batetik, eta nik uste dut hor Mariak ere aipatu du, eta onak gentozenean ere gure artean hitz egiten esaten genduen, bueno, Bizkaitik, osa, bi bizkaitar gatoz ona Nafarrora esatea zuek nola harremandu behar zareten. Orduan, hori baita ere, osea, balorean jartzeko gauza bat da, eta gero aurre iritziak ere, ni Euskaltzalen topagunea duela 2 urte ezagutu nuen, eta aurre iritziak apurtu dizkitera bat zentzu askotan, ez? Eta nire aurre iritzi bat apurtu egin zain, esate baterako bat tituloa ikusita, ez? Nik uste dut oso ausarta dela, euskalgintza pixka bat aratago doa, ez dago euskararen ezagutzan edo erabileran, ez, horren zentratua, egon badago baita ere, baina, bueno, baldeko jarrerak, ez, areagotu egin nahi direla onerako jardunaldi batetik eta aurkeztu duten txostenarekin, eta gero baita ere, bueno, jardunaldi honetan, Euskaltzalen topagunean aktoratutako jardunaldi batean, aldibereko itzulpena egotea gaztelerara, ez, aukera emanda, beste, euskaldunak ez direnei bertaratzeko eta islari bat erdalduna izateko ere, nik uste dut aurrera pausu handi bat dela, eta bide hori dela, aldekotasuna jarrera horiek areagotzeko, areagotzea pentsatzen dugunan hori dela bidea. Eta gero beste bat, maila pertsonalean, nire da kooperazioan nabiela lanean, baina, niri gustatuko litzaidateke baita ere argi ustea, nondik hitz egiten dudan eta nondik egiten ditudan euskararekiko gogoetak baita ere, zuekin partekatuko ditugunak momentu honetan. Bueno, ni eremu euskaldun batean ezitu nintzen, txikitan, egia da etxean euskara hitz egiten ezela, amamak frankismoan euskara galdu zuen, amamak bai euskara zekiela, baina galdu egin zuen, baina ikastola batean hasi nintzen ikasten, 3 urtekin, eta batxilerra amaitu arte. Orduan eremu euskaldun batean, eta abertzale batean ere, ezker abertzalean militatu egin nuen, eta bueno,
nera bezaroan, eta ia kontziente nintzenean, nire gorputzaz, nire pentsamenduaz, eta bar, ezker abertzalean, eta baita ere, Euskal Herria eta Espainiarateko gatazka politiko eta armatuan, testu inguru horretan sortutako dinamika sozial, politizatu eta ideologizatuan, ez nuen nire identitate sexuala bizitzeko lekua aurkitu, ezker abertzalearen mugimenduan, maskulinitatearekin harremana zeuzkaten baloreak gaientzen zirelako, gudaria, indarra, borroka, eta abar. Nirekin batez zetozenak, eta horrek eraman ninduen, ezker abertzalearekin nolabaiteko haustura bat izatera, nire militantzia politikoak berpentsatzera, gero ja unibertsitatean hasi nintzen, eta hor beste harreman sare batzuk sortu egin nituen, eta euskarari lotzen zizkidaten harremanak galtzen joan ziren. Eta azkenengo urteetan euskaratik nahiko urrun bizitzain naiz, eta nire egunerokotasunean ere bai, daukadan mutilagatik, ez dut euskerazko erabiltzen, nire mutila kubanoa da, orduan bere bitartez ere beste harreman sare mota batzuk eraiki ditut, eta nire egunerokotasunean euskerak 130% presentzia dauka, ez? Eta orduan, nire gogoetak hortik datoz, kooperazioari esker beste harreman batzuk egin izan dituelako, beste testu inguru batzuk ezagutzeko aukera izan dudalako, ez? Eta kooperazioan hori, euskera gutxi erabiltzen da, azkenengo urtean lortu dugu Euskadiko garapenerako gobernuzkanpoko erakundeen koordinakundean euskara talde bat sortzea. Lortu dugu urte honetan lehenengo aldiz koordinakunde horretan korrikan kilometro bat erostea eta korrika egitea. Instituzioetan zaila egiten zaigu baita ere euskararen erabilera bermatzea, teknikari eta zuzendari askok euskaraz ez dakitelako. Orduan, nik uste dut hor aurrera pausak eman behar direla, egia da lankidetzako politiketan ere eskatzen digutela, diru laguntzak eskatzen ditugunean euskararen presentzia bermatzea, baina ez da saritzen, ez? Agian, euskerazko ekoizpenak egitea, saritzea, diru laguntza bat ematerako orduan lagunduko luke agian euskarak presentzia gehiago izaten, baina, listo hori, eskerrik asko. Sarrera eginda. Eta Jasmin, Marsellatikan Iruñera etorritakoa zara, eta Algeriako arbasoak ere badituzu, ez? Zer eraman zituzten, eta egun euskara perfecto dominatzen duzu, edo pentsat ala uste dut nik. Zer eraman zituen euskara ikasi eta erabiltzera Iruña bezalako hiri batean? Egunon guztioi, ze bitxia batu gara hiruok hemen, eta ematen du ezkarela mintzatuko bat ere gauza berdinez. Nik ez dut hitz eginen ez katazkaz, ez memoriaz, ez politikaz, ez pakeaz, ez dudalako bat ere hori bizi. Ni heldu nintzen Iruñera Euskal Herrira duela 5 urte, maiatzen ospatuko ditut 5 urte, eta esan bezala ni jaio nintzen Marseillan, batzuk deitzen dute Okzitania, beste batzuk Frantzia, beste batzuk Mediterraneoa. Niri gustatzen zait pentsatzea Mediterraneoa dela, ze nire nortasuna horrela definitzen dut. Ez nintzen han, hazi nintzen ere bai, eta nire gurasoak dira argeliarrak biak. Jaio ziren Argelen hiriburuan, eta hazi eta ez ziren bi hizkuntzetan, ez? Frantziak egin zuen nagatik. Frantsesez eta arabieraz, ezta? Asko galetzen didate eta amazik edo bere-berez mintzatzen dira, nire aitak badaki, ez zigun erakatsi, nire amak ez daki, beraz ez zigun erakatsi, baina beste gauza bat ere bai, ez ziguten erakatsi niri eta nire anaiei arabieraz. Orduan, hazi nintzen, hizkuntz batekin ez, frantsesez. Gero nire sensibilitatea zela eta beste hizkuntzak ikasi nituen. Orduan ikasi nuen ingelesa, mundu guztiak egiten duen bezala pixkate ez, hizkuntz globalizatuak, ingelesa, espainola ere gaztelania, eta erabaki nuen beste hizkuntzak ikastea ez, gaur egun itzultzaile gisa aritzen naiz lanean. Beraz, joan nintzen Galiziara, ikasi nuen galegoa, eta heldu nintzen ona, eta naturalki, aukera zen ikasteko euskara, beraz euskaldundu nintzen haikan,
nahiko azkar edo ikasi nuen, eta lortu nuen titulazioa, ez da bilatzen nuena, baina, atera nuen. Eta gaur egun, esan dezaket, badudala aukera baino, zortea, mintzatzeko euskaraz egunero. Egunero, eta esanen nuke, oso txarra naiz matematiketa, baina 90an, zintzoki, egiten dut euskaraz lanean, klaro, lanagatik, egiten dut etxean, pisukidekin, egiten dut bikotekidearekin, egiten dut lagunekin, egiten dut toki guztietan. Beraz, bazakit, ematen du, hasien asko esaten, zu kanpotik etorrita eta euskaraz, bai, baina orain esaten dut, arro edo, izan zelako nire autua, izan zen nire erabaki propioa eta pentsatuta, kontzienteki heldu nintzen ona, pentsatuz, balimano Euskal Herrira, naturalki egingo dut euskaraz, bestela banoa Soriara, eta listo, baino ez. Erantzun dut, ez da? Zu polita erratea gainean, naturalki ikasi izan nuela euskara etortzerakoan, ez delako goikoena, baina tira, uste dut sektore eta toki arras desberdinetatik etortzen zaretela zuetako bakoitza argi gelditu da, baina guazen orain, mai inguru honen bueltan dauden bi kontzeptu hoietara, uste dut gakoa direla ere bai zuen esperientzian eta zuen bizipenean, ez? Jokaerak eta harremanak. Uste dut jokaerak eta harremanak lotura zuzena daukatela, kontzeptu gisa, euskarara hurbiltzerakoan. Eragin zuzena dauka zuek harremantzeko izan duzuen moduak zuen inguruarekin, euskarara hurbiltzerako unean, edo alderantziz, zuk aipatu duzun bezala, euskaratik urruntzerakoan eta gero berriz ere hurbiltzerakoan, zein da zuen esperientzia alde horretatik, harremantzeko moduari dagokionez? Bueno, lehen astu dut, edo ez dakit esan dudan, baina, eskerrak emon, bai, gonbidapenagatik. Urdurik nengoen. Ze euskaraz aritzen nahaz, baina ez nahaz aditua. Beste arlo batzuetan aditua sarenien, hori ziurtasun maila bat ematen dizu, eta esarenien horrelako bertigo bat egigertzen dozu, baina hortik bebai pasatu bida. Osea, eskerrik asko insistidu egin zenduelako. Harremanak eta jokaerak, lehen hasieran aipatu dok, harremanak ezinbestekoak. Osea, ez badao hizkuntzak harremantzeko medioa da, eta ez hori bakarrik hizkuntzaren atzean dagoena kosmobizio bat da. Eta hori ez da igual asko aipatu edo markoetan aipatu da, baina erai gehiago. Askotaten ez dugu horretan pentsateko aukera askorik edo denbora askorik gabiltzan gizarte honetan, baina bai, harreman ni Gernikan jaio nintzen, euskalduna naiz, ikastolan hasita, eta nire ikasketak euskeraz egin ebasen, alzen einean, ze aspaldi ari naiz aipatzen, baina gero bakigintzan hasi nintzen nien hizkuntz harremana erderaz izan zen. Ia gehienak erdaldunak zirelako momentu horretan, eta euskaldunak egon ginen momentuan bebai errestasunen handiz pasatzen ginelako erderara. Eta orduan, ja hizkuntz bien arteko zailtasunak ikusita, euskara ez dalako erromanikoa, pentsaten egon nintzen zelan eukerak eman alko ziren edo zelan zabaldu hori itzulpen gintza lanak egiteko gure lanan, bebai, normalien ekintzak eskoletan ematen badira edo unibertsitatetan euskeraz dira eskatzen diren tartin edo erderaz edo ingelesez edo dena delako, baina honek ekintza memoriarekin lotuta edo bakigintzarekin lotuta zeukaten ekintzak testigantza emoteko orduan eta hori dana ireki behar gendu zen espazioak aukera bezala bai hizkuntz batean, bai beste batean hitz egiteko eta adierazteko zelan bizi izan zen momentu latzak edo beste momentu batzuk baita, ezta? Eta itzultzeko momentuan, hori simultaneoa den bezala, horrek
balio handia ban, ez gendun zertan ipini behar kaskoak eta horrek oztopatzen duena testigantza, ez da? Eta horrelako jokuak askotan erabili doguz. Prejuizio asko daude euskararekiko, edo gaztelaniarekiko, edo beste hizkuntzarekiko, eta horrek zelan alde batera utzi, eiteko, neuri balio izan dit, pentsatie, super gorputzatute dekogu perfekzioaren ideia. Eta hizkuntza bat menperatu behar dezu gero hitz egiteko. Eta horrek korsea handiak jartzen digu espresatzeko momentuan. Eta pazientzia ukitea edo hankasartziek eitea, nire ustez gauza handizek dira, gauza handizek eta pausa handizek dira, ez bakarrik hizkuntza batean espresatzeko baizik eta gure markoak bebai pizkanaka aldatzen juteko. Ze anistasunaz ari garenien, harremanetaz, loturak, horrek bizitza dinamikoa den einean egin behar dira, eta dinamikoa den einean ez da perfektua. Da orduan zelan orekatu alde batetik bai, gramatika bat egon behar da, norma batzuk, araua batzuk egon behar dira, eta daude. Baina gero mintzatzeko orduan, harremantzeko orduan, eta gure jokaera zein din ikusteko orduan, eta besten jokaerak atendiduteko, edo irekitasun hori zabaltzeko, bai malgultasun handia behar da. Osea, bildurra alde batera utzi, kontziente izan hori hor dagoela, eta bizia luzea dala, eta gero eta hobeto egingo dugula, harremanak eraiki, eta ja goizean zehar aipatu dira inbeste gauza. Osea, ez dut errepikatuko, baina bai, harremantzeko aukera gehiago egon behar dira, pisu ekonomikoa oso garrantzitsua da, hori esan dugu astu, eta bai irekitasuna eta pazientzia handia. Hizkuntzak ikasteko eta bizitza ikasteko eta beste gauza batzuk ikasteko bebai pazientzia handia behar dugu eta utzi bebai espazioa ez jakintasunari. Ze jakintasunak rol oso hegemonika dauka. Eta Oteizaren figura ikusi dugu, danok ezagutzen dugu figura hoiek, eta oso ondo azalduta egon da zelan izan diran prisma ezberdinak, eskultura baten, edo horrelako arte obrak baten. Baina bebai fijatu behar da faltan dauena, osea, espazio gutzak horrek, eta hori Oteizak erakutsi zigun, hor dauzela naiz eta lehen begirada baten ez ikusi, zer sorterazten da ben. Ze figura fizikoak ez dauz ez badao bestea. Utzuneak, ez da, eta hori holan, harremanetan, bebai guren eban, komentatu da honegaz amaitzen dut, beste gandik datorrena, ez dakizu ze izango den. Orduan, ireki, gure jarrera izan behar da, irekia, egotie entzuteko zer dakarren esateko, dakidana ez bada jakiteko, eta bai, apertura hori edo zabalera hori harremanetan oso garrantzitsuak dira. Bai. Barkatu luzapena. Lasai. Bai, Jasmin. Bai, goizean zer, aipatu da asko anistasun hitza, ez? Anistasuna datorrela, anistasuna gerozta gizarte anitzagoan bizi garela, eta... Claro, ni identifikatu naiz anistasun horretan, ni igual badago txarko bat erdian, eta euskal gizartea, ni sentitu naiz bestaldean, ez? Orduan, anistasun honetatik zer esan dezaket nik. Ni heldu nintzenean onat, heldu nintzen, holako, ez nintzenen du motxila honekin aurre iritziz beteriko motxila honekin zer esan nahi duen euskara hitz egiteak, zer esan nahi duen euskara hitz egiteak, zer esan nahi duen euskalduna izateak, edo kontrako orduan. Horri zuri bezala ez, heldu nintzen. Eta esango nuke, orain pixkat modan jarri den termino
horri einen diot erreferentzia FOMO, ez da gitza guzen zu FOMO ingelesez, fear of missing out, beldurraz deu zer galtzeko, ez? Orduan, ni FOMO honekin aritu nintzen gizarte honetan, jo, ez badut hori ikasten edo ez banoa toki hortara, igual galduko dut, zerbait gertatuko eta nik galduko dut. Orduan, nik zera honekin, FOMO honek motivatu nindun baita ere euskaraz egiteko. Eta esanen nuke, bestaldetik ze jaso nuen pedagogia bat, hori egia da, baina jerarkiari gabe, goizan hitz egin dugu, Marinak aipatu digu, egin bar dela, azalpena egin bar da pedagogia, baina jerarkiari gabe, ez da? Ez nintzen sentitu ikasle bezala irakaslekin, naiz da, bueno, hori askotan gerta daiteke, baina sentitu nuen bazegoela sekulako gogoa, sekulakoa kontatzeko, hemengo historia, hemengo memoria, hemengo kultura, horien nabaritzen dut, hiztun guztiekin, izugarria da, kanpotik ikustea. Baina bai somatu dut, modu eskuzabal batez, ezta? Nik kontatzen dizut hori, zuk parte hartzeko. Eta hori niretzat izan zen oso importantea. Ze euskal gizartean sartzen balima naiz, da subjektu aktibo bat izateko, eta ez pasibo. Ez du nahi pasibo izan, ez du nahi egon aditzen. Nahi dut aditu, nahi dut ulertu, nahi dut ikasi, gero parte hartzeko. Eta, bueno, gero aipatuko dugu, baina horrela sentitu naiz batez ere, Iruñan sorturiko laba proiektuan. Kide bat naiz, eta hori aipatuko dugu, bueno. Baina hori zen, niretzat ilustraziorik perfektuena. Bai, harremanei eta jokabide dagokienez, ni hor, pare bat, hiru ideia konpartitu nahi nituen, ni privilegiatua naiz ere, azkenengo 2 urteetan, topaguneak martzen jarritako prozesu baten partaide izan naizelako, batera jauzi prozesuan, eta batera jauzi prozesu horretan, jendarteko esparru ezberdinetako jendea elkartu ginen, eta gero prozesuan baita ere, askotariko kontraste taldeak izan genituen, gure prozesu horretan lantzen ari ginen ideia gogoetak eta kontrastatzeko aldera, ez? Eta horrek pizka batzuk ematen dizkigu harremanen inguruan hitz egiterako orduan, ez? Orduan, hor ni badaukat pertzepzio bat, ez? Gure euskaldunok harremantzeko ditugun moduak ez direla oso inklusiboak oraindik ere. Hau da, askotariko talde gutxi ikusten ditugula kalean, bai? Eta nik uste dut hori bada, agian jardunaldi baten, topaketa baten, tailer baten bai elkartu gaitezkela ezberdin pentsatzen duten edo jatorri ezberdinetako pertsonekin elkartu gaitezkela, baina hortik aratago aizealdian eta ez dela ikusten, eta hor badira konpartitzen ez ditugun kode batzu daudelako, ez? Bai moduak, bai tokiak, txokoak, sozietateak, hor aipatu alditugu tabernak, ez? Gure harremantzeko lekuak direlako, ez? Eta, etorri berri asko ez dituztenak konpartitzen, ez? Etorri berri asko adibidez erabiltzen dute asko espazio publikoa, beraien artean harremantzeko, ez, horrek asko, zeran da, jende askori harritzen di, ez, espazio publikoan egotearen agizarrita, eta bar, baina nik uste dut, espazio publikoaren erabilera horretan bebai, nolabaiteko gogoeta bat egin dezakegula, gu euskaldunak baita ere, espazio publikoan harremantzeko, eta haien gana hurbiltzeko, ez? Hau da, ez horren beste haiek gure gana erakarri, baizik eta baita ere gu haien gana hurbiltzeko momentu horretan. Gero baita baukat sentsazioa, oraindik ere gutxi nahasten garela. Eta ez etorri berriekin, baizik eta gure artean ere, oraindik ere berdin pentsatzen dutenekin mantentzen ditugula gure laguntaldeak eta kuadriak eta espazio gutxi daudela, ez dakit, beste modu batean konpartitzeko. Orduan euskararekin harremanduta, hori, aldeko jarrerak eta sortzeko nahi horretan, nik uste dut saiakera bat egin barko genukela hori aldatzeko. Eta gero, hor kontraste taldea batean atera egin zen, batera jauzi prozesu honetan, aipatzen zuten, hori kuadrillaren egitura horretan sartzea, pertsona berri bat sartzea oso zaila denez, euskaldu berri batentzat oso zaiola euskaraz ondo mintzatzen ikastea. Zergatik? Duen aukera bakarra delako berbalaguna. Eta orduan, euskaldun kuadrilla talde lagun batean sartzea zaila duenez, mugatua dago horretara bakarrik, ez? Orduan, euskaldutze prozesuan baita ere, gure harremantzeko moduak zailtasunak sortzen ditu, ez? Eta hor, bi adibide
edo adibide bat jartzeko, helburuarekin edo bi, izango lirateke, ez? Bale, nondik ikasi aldugu edo nola egin dezakegu beste modu batera, hor zehar errefusiatuak, baita ere Gernika gogoratuzek metodologia berriak martzan jarri ditu, afalosteak adibidez, baina hor zehar errefusiatuak, ongietorri errefusiatuak, badituzte bizilagunak deritzon ekimen bat, eta hori da, Euskal Herritarrak eta etorri berriak mai baten inguruan jesartzea, afari bat, merienda bat, baskari batean, eta elkarren artean ezagutzeko, eta hori izan daiteke modu bat, horrelako euskaraz aritzeko espazioak sortzeko, eta gero askotan hitz egin dugu, eta batera jauzi prozesuan ere, eta topagunarekin askotan hitz egin dugu, ez? Herri mugimenduekin beste modu batean harremandu behar da, ez? Eta euskalgintzak herri mugimenduekin agenda konpartitu, eta agenda berriak eraiki, eta baina ez da euskalgintza edo euskaltzaren topaguna internacionalista, ekologista, feminista eta izan behar denik. Ez, bagian euskaltzaren topaguneak edo herri bateko euskara talde batek palestinari buruzko hitzaldi bat antolatzea. Eta zergatik ez eta euskeraz. Horrelako baliabideak ere erabiltzea, nik uste dut, interesgarria dela, ni lehen esaten nuen, ni ez dut inoiz palestinari buruzko hitzaldi bat eman 154 pertsona aurrean izan da. Eta esaten nuen, bagian ez dut euskarari buruz hitz egingo eta palestinari buruzko hitzaldi bat emango dizuet, baina euskaraz ari gara. Ikusten ari gara, gizarte honaik erronka ditula, gerozketan hitzago dela, eta nola egin aldiogu aurre euskararen ikuspegitik erronka hoiei, ez? Zu pixkata aipatu dituzu, baina behar da interesante izango litzateke horretan sakontzea, ez? Nola erakarri edo nola bereganatu euskararekiko etorri berri hoiek, hori erronka bada, ez? Bale, hasi ginenean prestatzen bilera, hilo batzuk eman ziren, eta pista batzuk horien artean bat agertzen zen zaindu beharrekoak, ez? Nafar identitatea, irudi modernoa, inklusiboa, komplexua, bale. Hasi nintzen irakurtzen, eta hitz batek... batez dira pixka, txokatu nintzen honekin, nafar identitatea, klaro, zertaz ari gara. Ni adibidez, naiz euskalduna naiz, naiz, eguneko egun, inork ez di kontrako esanen, baina ez naiz nafarra, edo gutxinez ez naiz horrela sentitzen, ez da euskal herritarra, ez nintzen hemen jaio, bizi naiz hemen, baina zer da euskal herritar izatea, garez? Orduan, ez dakit desereki behar diren diskurtso batzuk, ez? Bada dikotomia hori, ez? Lehenago Marinak aipatu duena, hitz egitea katalanak egiten nau katalan, edo azken aldian ez kontrako diskurtsoa, ez? Ez dut behar katalana hitz egin katalan sentitzeko. Kasu honetan daukate hitz berdina katalan. Orduan ez dute arazo hori. Euskaraz badugu arazo hori. Arazo ez dakit abantaila edo euskalduna edo euskal herritar. Ez dut uste kontraesanik denik euskalduna sentitzea eta ez euskal herritar. Ni bizi naiz oso nabardura honetan. Baina bai, uste dut batzutan birpentsatu behar direla molde batzuk definitzekotan hemengo gizartea, ez? Euskal Herriko gizartean bizi naiz, baina nafar gisa ez nahi sentitzen. Halere, parte hartzen dut aktiboki gizarte honetan, ez da? Ez dakit ikusi duzuen duela aste batzuk zabaldu zen bideo bat sare sozialetan, Kataluniako herri batean, istilu batzuk ziren gazte talde migrante batekin, horien artean ziren arabiar batzuk, beltz batzuk ere bai, eta istiluak gertatzen ziren Mossos de Eskuadrarekin, ez da? Eta batek grabatzen zuen, eta derrepente aditzen ziren gazteak katalanez iraintzen, ez da? Eta mundu guztia flipatu zuen, zer da hori, iraintzen katalanez, hori bai, sekulako arrakasta horrela bai, horrela egin behar du Kataluniako ereduak. Gatazka kenduta, ados nago, gazte hauek egiten zuten katalanez. Niretzat hori da sekulako arrakasta. Jakina, Euskal Herriko eredua edo gutxienez Nafar eredua konparatuta Kataluniako ereduarekin ez du, Nafar ereduak ez du ezer ikusirik, jakina, hori hezkuntzagatik. Baina
hori guztia esateko, nahi badugu helburu bat lortu, nik uste diskurtsoan badirela gauza batzuk aldatzeko. Batez ere gut denok eroso sentitzeko gizarte horretan. Hor, niri, eta baita ere, prozesu horretatik aipatu zen gauza bat, burura etorri zait, hori, anistasunaz hitz egiten dugunean, ez? Eta anistasunaz asko hitz egin da gaur goizean zehar. Hor, aipatzen zuen, etorri berri batek, eta ez dakit Jasmin zure kasua izango zen ala ez, baina aipatzen zuen, euskalduntze prozesuan, etorri berri batek ikasi behar duen lehenengo hizkuntza gaztelera dela. Zegatik ez daudelako liburu egokituak gazteleraz haratago beste hizkuntza gutxitu batzuetara. Bai, ez daude liburuak arabiarrez euskera ikasteko, ez daude, bai, eta nik uste dut hori izan daitekeela modu bat baita ere, anistasun hori balorean jartzeko, ez? Eta agian gaztelerara izango duen hurbilpena beste modu batean izan dezan. Baina behintzat, ez? Testu liburu bat euskara ikasteko bere jatorrizko hizkuntzan izateak, nik uste dut hori lagungarria izango litzatekeela, ez? Eta hori dagokio, bai erakunde publikoei, baliabide ekonomikoa jartzearena, eta aukerak ematearena hori, baina gero nik uste dut baita ere, euskalgintzan diharduten eragileek eta jentek badutela baita ere horretan lana egiteko. Gero hor badago beste puntu bat, azkenan pertzepzioetaz asko hitz egin da ere, eta aurkeztutako txostenean hitz egiten da pertzepzioez baita ere, baina askotan haiek, hau da, kontrako jarrerak gurekiko dituzten pertzepzioen inguruan, bai? Baina gu ere haiekiko pertzepzioak ditugu. Eta horiek ere identifikatzea, zeintzuk diren, eta aldatzen saiatzea baita ere nik uste dut bermatuko duela gure estrategia horretan asmatzen, ez? Eta pertzepzio bat izan daiteke, ni duela gutxi mendira joan nintzen lagun talde batekin, eta neska latinoamerikar bat gurekin zebilen mendian ere, ez? Jo, eta ni denbora guztian berarekin erderaz. Denbora guztian. Eta batean euskeraz hasi zen hitz egiten beste lagun batekin, eta esan nion, zu euskalduna zara? Bai, ni hemen jaiotakoa naiz. Digo, ostia, klaro. Bai, orduan, klaro, etorri berriak, egongo dira batzuk, baina badaude beste asko ere hemen jaiotakoak direnak. Bai, eta horiek euskaldunak izan daitezkenak. Bale, gurera erakarri. Bai, orduan, nik uste dut hortik ere, orduan, pertzepzio horiek ere gu eraldatzea, ezinbestekoa da. Eta gero hor, nik jartzen duen erronka bat moduan, eta izan da, gazteleraz mintzatzeari beldurra kentzea. Gu ere, bai, euskaltzaleok garenak. Hemen aldi bereko itzulpena egonda, gaztelerara, baina nik gogoratzen dut, batera jauzi prozesuan, erdaldunekin kontraste talde bat sortu genuenean, zalantzan jarri genuela, eta hor, ze hizkuntzatan hitz egingo dugu, io. Zani behiratzen duen, eta nora zezenkuntza, erdaldunekin baldin bada, erderaz, ez? Orduan, nik uste dut, erderaz hitz egitari beldurrak kendu, eta hor txostenean, aipatzen dinenean, marko diskurtsiboak, geratzen da, ez? Oso mugatuta, zer esan, noiz nola, eta ni nori horri garrantzi gehiago mango niekoe. Zeren nori horrek bebai zehazten gaitu estrategia, nori hitz egiten diogu, nor konbentzitu nahi dugu, nor nahi dugu konplize izatea, ez? Eta horren arabera, mezu bat, hizkuntza bat, edo beste modu batzuk erabiliko ditu, haien gana iristeko. Bai, erronka handia eta zelan hurbildu jentien, batzutan goizen bai aipatu da, ja gauzen marku diskurtsiboan baina orokorra, hau globalizazio neoliberalan, astuta daukagu, hain barneratuta daukagu, pentsaten dugula, euskaraz ikasikot, lan hobeago bat lortuko dudalako. Euskara ikasiko dut, harreman gehiago, de multiplicarse las relaciones, eukiko dudalako. Dana da zelan esan, bebai etzageratzen nabil, baina dana da como holan pentsatuta edo arrazoi instrumentalatatik, con un para qué, zertarako. Eta bai, atentzio gehiago uste dut, jarri beharko geniokela pentsatea arrazoi existentzialetaz. Hau da,
zergaitik ikasi hizkuntz berri bat? Ez ezaguna zaidan hizkuntza. Bueno, hortik abiatuta, agian pentsatu aldezu, zergaitik ikasi, nondik abiatzen naiz? Nik ikasi nahi dut, nor naiz ni? Galdera existentziala. Norekin nau harremanetan, galdera existentziala. Zelan, aritu, ez aditu, aritutik hasita. Horretanak ez dute erantzun instrumentalik, edo bai badute bai, baina benetan entzumena jarri behar diogu bai arrazoi existentzialei, edo baita poetikarekin lotuta dagoena edertasunari. Zer deskubridu aldot, zer ikusi aldot berria dena, zelan hitz bat eratu, zelan estruktura gramatikaleetatik atera. Horrek hitzak gorputzetik pasatu behar dira, barneratuta dauzenean, orduen askatasuna lortzen dezu hitzak hemendik ara mugitzeko, dantzan jartzeko. Hemen ari gara goizean bebai koreografiaz. Eta koreografiaz asko esaten dugutaz. Gorputzak asko esaten duelako. Ez dana, baina bai gauza asko. Edo besan arrazoiak esaten dabe moduan. Eta orduan, ordenatu egiten dauz hitzak, baina hitzak beste leku batzuetatik ateratzen dira eta ezagutza mota ezberdinak daude ahaztuta daukagunak eta bakarrik abia puntu baten ipintzen dugu asentua. Orduan bai, pentsatu, zelan nire kasuan, urte batzuetan ez nuen euskara askorik eiten, bai etzien, baina lanan erdaldun jentie zegoen, baina neukan eta daukan lankide bat alemana dana, da euskaraz hitz egiten du, eta berak niri beti denbora asko da, baina ia gehienetan euskaraz hitz egiten zidan, eta hitz egiten dit. Osea, horre gauzak bai esaten dozu, baina nire hurbilketa, bigarren hurbilketa holan esan da euskarari, bai izan dela, bai ikusita, horrek arrazoi existentzialak modu baten esateko berai, leku auki behar dutela. Ez nuen nahi bakarrik instrumentala, edo hitz egiteko prestigio batek ematen dizu, euskara ezagutzen dozu, hitz egiten dozu, normalen erabiltzen dozu harrera ekitaldietan, eta gero mamiskoa den zerbait erderazera pasatzen gara, edukikoa. Baina pentsa behar dugu, eduki horiek igual ez dugu zertan berdin esan behar. Eta dinot edo horrek ematen dizun hausnarketarako aukerak, ze balio du, ez balio ekonomikoa, balio benetakoa, existentziala edo etikoa, ze balio du hizkuntz bat ikastea, ezertarako balio ez duenean. Emoiozu balio hori edo ikusi ezazu zer balio duen. Hizkuntz batek hainbeste gauza esaten digulako, ezta? Eta orduen, hori bebai nahi neban ekarri. Eta bera Jasmin intzunda, bera itzela da, hola entzutie, itzaropen handiz ematen dizu, ze holan markoak irekitzen dauz. Nik uste, eta honegaz amaituko, bera bere diskurtzoan, goitik bera errebisatu duela, sin ningún tipo de problema, problematizatu barik, Europan, edo modernitate ilustratuan, handik ona, ekarri dugun marko diskurtsiboa. Errebisatu behar da, goitik bera identitatearena eta jabetasunarena. Nor naiz ni, zerk ematen dizu. Gure gaitasunak ematen gaituzte, nortasuna. Zer gara kapaz egiteko, elkarrekin. Hori ez da jatorritik. Esan da. Bizigaren lekutik, gure gaitasunak
zabaltzeko eta martzan jartzeko aukera hizkuntzaren bitartez, ez bata bestea eta hau eta hau eta hau eta hori bai dala esan dezuna oso adierazgarri iruditu zaitzen horre kontzeptu bizik bai kritikatu dinote errebisatu behar dugu. Ze jarri izan duten markuak oso estretxos zen da? Estuak. Oso estuak da zabaldun bida eta berrikusi. Eta entzun. Eneko nahi zenuen zerbait gehitu bai. Bai, pizkat gehitzearen, ez? Horre, erabilera instrumentalaren inguruan hitz egin du Mariak, baina baita ere goizean aipatu izan da erabilera eta lehiarkortasun politiko horretatik ere aldentzea ezinbestekoa dela, ez? Euskera. Eta ikusten dugu, Euskal Autonomia Erkidegoko orain hauteskunde kanpainan baita ere, euskera, berriz ere inposizioaren ideia hori, ez? Presentzia badaukala, ez? Oraindik ere. Orduan, lehiakortasun lehia politiko horretatik euskera ateratzea ezinbestekoa da, eta zu aipatzen zenuen, ez? Orain, eduki mamitsuak jorratzerak orduan, barderara igual pasatzeko arrastasuna daukagula, edo tendentzia daukagula, baina alderantziz ere gertatzen dela, niri gertatu izan zaitez, espazio politikoetan, edo militantzia espazio batzuetan, erabaki politikoa edo autopolitiko bat denez euskararen erabilera, bilerak euskaraz izatea, naiz eta egon pertsona bat euskara ez dakienik, eta gero kalera atera, eta poteoan, beraien artean eta lagunen artean erderaz, aritzea, ez? Eta niri horrek baita ere, harritzen nau, ez? Eta ez dakit, zen momentutan iritziko garen, hori normaltasunarekin bizitzera, eta gure egunerokotasuneko eta bizimoduan barneratzera, ez? Euskaraz bizi algarelako, edonon, bai politikan, bai militantzia espazio batean, eta baita ere tabernan. Eta atletikek irabazten duenan, baita ere balkoian mikrofona hartzen dutenean. Hori da. Aipatu izan da askotan empatia hitza, ez? Goiz guztian zehar, eta ni ustez zuek markatzen zuten diskurtsoan edo samoldetan ondo kokatzen dela, baina hori hitz potoloa da, nola gauzatzen da empatia hori egunerokotasunean euskararen inguruan? Nik galdera honi erantzuteko, aipatu nahi dut adibide konkretu bat. Labasaretik sortu dugu ziklo bat. Zikloren izena da Ongi etorri Iruñera. 5 saiok osatzen dute zikloa, eta zein izan zen gure asmoa? Asmoa zen batzea, eta esaten dut batzea euskaldunak, eta errefuxiatuak, migranteak, kanpotarrak. Euskara ez dakitena noski. Ziklo honekin ez dugu nahi ezer irakatsi, ez da erakatsi, nahi dugu ikasi elkarrekin, nahi dugu partekatu, eta nahi dugu ratu on bat pasa denon artean, ez da. Zer egiten dugu? Elkartzen gara, hilabetean behin, komentatzeko euskal gizartean zer egiten dugu. Zeintzuk dira gure, esaten dugu gure, hemengo ohiturak, zein da hemengo hizkuntza, ez da? Eta polita da, ze uste dut empatia sortu dela horretan. Batez ere ikusumatu genuenean zirela paralelo asko, ez da? Hemengo gazte asko Marrokotik datoz. Eta Marrokoan daukate antzeko errealitate bat, ez da? Bi hizkuntz baino gehiago mintzatzen diran, baina batez ere arabiera eta amazik, ez da? Eta gazte asko hitz egiten dute amazik, eta hientzatu oso importantea dela. Orduan, ulertzean ze harreman mota dagon hemen euskara gaztelania, eta egiten dutenean, konparazio hori amazik eta arabiera, zerbait desblokeatzen da. Orduan, ikusten zerbait desblokeatzen dela, beste marko, edo zakit niri maten disosazioa, beste marko batean hitz egiten dugula. Beste eremu batean mintzatzen garela, beste burbuia batean aritzen gara denon elkarrekin. Eta hor sortzen da empatia, adibide bat da. Bestalde esan genuke baita ere, empatia sortzeko, nik nahi dut ongi pasa. Eta ongi pasatzeko
partikatu baritugun momentu intimoa. Intimoa ez nahi sartzen intimitatea, baizik eta nahi dut ongi pasa hemengo euskalunekin, nahi dut parre egin, nahi dut negar egin, nahi dut oiukatu, eta horretarako sortu bar dira gauzak. Sortzen ari dira, inoiz baino gauza gehiago, iruditzen zait. Behin egin genuen elkarrezketa bat Inakirekin, eta galetu ziguten, baino adibidez, labasarean nola egiten duzue, eta oroitzen naiz gure erantzunetako bat zen, gure asmoa da egitea Iruña, Pamplona baino divertigarriagoa. Eta hori egia da. Ni erdaluna izango banitz, enbidia eman lidake benetan Iruñan egiten diren gauzekin. Ze ari gara sortzen inoiz baino gauza gehiago. Ari gara sortzen festivalak, ari gara musikarekin, ari gara ekintzekin, ari gara badia inoiz baino gauza gehiago. Eta esanen nuke are gehiago, nire kasuan adibidez, ez dut sumatzen militantzeari naizenik egiten, naizte egin, azkenean. Ze azkenean ez dut nahi lotu nire euskararen praktika politika zentzu instituzionalarekin, ez da? Baina, bueno, nik euskaraz egitea da politikoa, ez da? Politikoa adjetibo gisa. Orduan, guzti honekin esan nahi duena da, nahi dut eremu divertigarri, atsegin, eroso batean bizi, ni benetan sentitzeko euskaldun edo. Poetikaz eta erotikaz gabiltza, ondo gabiltz. Empatia, goizan bai aipatu da, ez da, jarrera da. Jarrera empatikoa. Jarrera empatikoa eukiteko, bebai zalantzan jarri behar dugu zentralitatea, hau da, zer da, zein da, zentroan edo erdigunean jarri behar duguna. Euskeraz hitz egiten ari bagara, demagun, euskera. Bake egintzan, demagun, bakea. Baina ez da nahikoa. Erdigunean jarri behar duguna bizitza da, eta hortik kanpo, beti jarrera empatikoak egiteko pentseten do lagungarria izango litzatekela, zentralitate horretatik urrundu eta pentsatu ertzetatik. Ertzetatik, igual erresa da esatie, da oso zaila daite, ados nago. Eta oso polita geratzen da esatie, da, ¿qué dices esta hora? Baina ertzetatik, behintzate ariketa hori egin behar dugu. Zer demagun, zer da ertzetatik pentsatea? Bakegintzaren alorretik hariko naiz. Bakea zentroan bai. Hor konpromisoa, ardura, lana, militantzia, ondo. Baina hor zauzenean eta gauzak modu berri baten edo ezberdin baten, ze horrek ez du funtzionatzen. Gure dozunean urrundu bizara. Bestela ideologia hutsa bihurtzen da. Pisu bakarra. Pisu bakarra du, da orduen bide bakarra bat da hori ez da egia. Bidean hitzak daude. Gauzak ez dute, edo balute beste modu baten bebai pentsatu behar dugu. Aukerak eman. Bide bakarrik ez dago. Igual ez dugu jakin guzeintzuk dira berriak, baina ismatu beharko dugu. Orduan hori eiteko nik uste dut hortik. Urrundu behar garela, eta bai begirada bat hausnarketak eiteko ertzetatik. Zer da gure zentralitatetik kanpo? Zer da ahazten duguna, ez da? Bakegintzan aritzeko violentzia erabili izan duten pertsonengan hurbildu behar gara, ezin dugu guri gustatu ez jakun gauza bat kanpo itzi. Ez gara egongo medioetan ados, baina ertzetatik zer esaten ari den, hori entzun behar da. Eta hori beste kasu batzuetan bebai izango nuk, ez da. Orduan, pentsatu ertzetatik beste modu bat pentsatan dut irekitzen dala. Bestela, ikusi nuenien, zelan da prozesuaren izena?
hori jauzi, batera jauzi. Lehenengo aldiz entzun nuenien, batera jauzi. Pentsan eban, Josuz, que se valiente, es que... Ikusi zelan irakurren eban, Jauzi nebretzako da kaer. Eta ez deko konotazionik el verbo caer. Todo hay que levantar, eta todo lo que sea ras. Da pensan eban, jolín, igual, holan, no tengo ni pensado, pero así a lo loco. Sí, pues claro, hay que dejar caer, batera itziko dugu jausten, que caiga, lo que no... Arintasuna ematen iz diguna. Da gero, de repente, entzun eta, ez doa hortik. Da ikusi behar nuen, eluiar sartu, da ikusi, jauzi de caer, esegaz da. Eta jauzi de salto, zetagaz da. Da ni pentseta, begira, pero que, para mi un mundo. Da pentsan eban, baselako poetiki, baten esaten dozu, gauza bat ulertzen dozu, da gero, gramatikara soaz, eta aukerak emate, ez, hau da, eta hau bebai. Hau da, eta hau bebai. Orduan jauzi, que caiga todo lo que sobra. Eta salto de jauzi, emateko eta elkarrekin edo batera, eta hori, niri iruditu zitzaidan, un mundo ez da, baina... bai, hori komentatu nahi nebanok, holan anekdota bezala. Baina, bai. Hori da, uste dut, denbora ez ez du gabiltzala, baina, borobiltzeko eta bukatzeko eskatuko nitzueke, akaso, harremantzeko modu horiek eta euskaraz harremantzeko espazio horiek nola zabaldu, nola egin handiago, nola iritsi jende gehiago batzera euskaraz harremantzeko toki eta leku horietan. Ideia batzuk eman dituzu, dagoeneko, pixka bat borobiltza aldera. Ni esango nuke, eta Jasminek aipatu ditu gauza batzuk, eta gure prozesu honetan baita ere batera jauzinez, askotan agertutako adjektiboak direla, divertigarria zuk esan duzu, gurean agertzen da ilusionagarria ere bai, orduan horrelako adjektiboak asko jarri aldizkiogula, baina ni bai indarguneak ikusten ditudala, euskalgintzan, eta nik ere baita ere aipatuko nuke, hau da, horrelako prozesuak abiatzen direnean, horrek ez du esan nahi orain arte egindakoa gaizki eginda dagoenik, bai, eta baita ere aurretiaz egindako lana, bai, euskalgintzatik, euskal talento pagunektik eta balorean jarri behar dela, ez? Eta, ni aipatu dudanean, aurkezpen horretan, aldendu egin nintzela, ez? Euskarari lotzen zizkidaten harreman sare horietatik, baina egia da, ez nintzela aldendu, euskalgintzak badituelako horrelako dantzak eta koreografia, ez? Komunitateak sortzen dutenak, ez? Lehen Eduardok aipatu duen moduan, euskaraldia bezalako bat, korrika, Durangoko asoka eta bar, horietatik gertu egon naiz, ez? Orduan, nik uste dut hor, badagola batetik, ez? Herrigintzatik euskalgintza oso hurbil, bai? Komunitate osasuntzu bat daukala, eta horrek lagunduko duela baita ere, empatia hori sortzen. Gero hor, badagola baita ere, gogoa, nahia, indarra, baita ere, hor badago baita ere, euskalgintza egituratu bat, ez? Hau da, euskara elkarte asko daude, eragile asko zaudete, nik uste dut horrek aukera asko ematen dituela gauza ezberdinak egiteko, eta sormena ere badagoela, ez? Eta nik uste dut hori ikusten dugula beti, eta hori balorean jartzea garrantzitsua dela ere. Nik esango nuke, Marinak aipatu duena goizten oso importantea dela. Gure zirkuluak izan behar dire oso askotarikoak, ez oso itxiak, ez individualak, eta ez ere masiboak. Zirkulu, nola esan, erdikoak oso importanteak dira. Eta zentzu honetan, sare alternatiboak ere bai jostea importantea iritzen zait. Aipatu nahi nuke, hemen dagoen Txerra Rodriguezek atzo argitaratu zuen bere Maria Raimondez kazetariak Galiziako NOS egunkaria, berak egin zuen itzulpen bat, artikulu honek hitz egiten du amaizkuntzari buruz. Ez naiz mintzatuko amaizkuntzaz, oso gaixako nahi ditzen zait, baina aipatu nahi nituzke esaldi batzuk esaten du.
Ama hizkuntzaz berba egiteak dakar Galiziara bezalako hizkuntza baten transmisioak kontu individuala dena onartzea, kontu familiarra edo pribatua, eta kanpo uzten du politikek duten garrantzia, eta batez ere komunitateek duten garrantzia. Kasu honetan, nire kasu pribatuan, hori da kontrakoa, ez? Nik ez dut jaso euskara ama hizkuntzatik, ez dut jaso ez familian, baina jaso justo kontrako komunitate hauetan, ez da? Komunitate alternatibo hauetan. Ta segitzen du, hizkuntza propio dugu lurraldearekin, bizitzarekin, tokikoarekin, parrandarekin, modernitatearekin, etorkizunekin lotzen gaituena. Eta halere, makaltzen uzten dugu, hori da politika. Eta bukatzeko, hizkuntza ez delako bakarrik oinordetzen, hizkuntzak sor dezake komunitate justu eta duin baten idea. Non alabek amei utzi aldi egun inguruabar soziolinguistikoek kendu zietena. Eta bukatzeko, hizkuntza komunitario ospatzeko sasoia da, beste barik, hori da. Nahi dut ospatu komunitate bat. Ez dakit nondik datorren, baina momentuz da nire komunitatea. Bai, maitzeko... Bai, komunitatearen oso garrantzitsua da, ze, kao, horren balioa hor maiganean dago, eta pentsatzen dut euskaltzaleok hartutako konpromisua hori aurrera ateratzeko, a pesar de todas las infinitas dificultades, zentzu kolektiboan datzala. Eta gaur eguneko gizarte individualizatuta batean, agertze bai bere pisu espezifikoa dauka, pisu dino balio espezifikoa pisua baino, eta ondo dago gogoratze. Iraun badau, pertsona bat baina goiago, eta bi, eta hiru, eta lau, eta bost, baino gehiago daudelako hizkuntz horretan adierazteko prest, eta ez bakarrik adierazi pentsatzeko, bizitzeko eta sufritziko prest, ezta? Eta bai ustu dut hizkuntzen edertasuna balio ekonomiko gabekoa, hori beboi kontutan euki behar dela, denon altzorra dela, eta ez bakarrik euskaldunon altzorra. Ezke, dagoena da, ja izango nuke dela, ez dakit jentik dakien, baina pues tipo patrimonio universal, edo horrelako, edo humanitateari dagokien, horre, hezkuntza baten atzetik politika ideologia egon alda, baina dagoen jakintza sentzu honien. Hartzen daben jakintza, zelan bizi izan dugu hainbeste urtietan, eta zelan harreman dualgaren, hizkuntza horretan, eta beste batzuetan bebai, horrek duen garrantzia neuretzako itzela da. Ze esaten digu nondik gatozen, non gauzen, eta etorkizuna bebai irudikatzeko, nik uste balio handikoa dala. Eta esango nuke eneko esan daben bezala, bildur barik. Osea, gaztelania, zerderaz, ingelesez, euskeraz hitz egiteko eta batetik bestara pasatzeko aukerak, euki behar dugu zela, sin sentirnos que estamos traicionando las esencias, edo horrelako gauzaren bat, o que estamos entrando en las debilidades, ahultasunetan, edo, en fin, edo zalantzak ditugula, edo ez dakiz zer. Eta bai, eta hitz egiten dugun tartien harremantzen gara, eta hori bai dala gauza ederra. Osea, horretzeko nuke. Hoxe baietz. Bai. Eta orain, goiz guztian eman dugu gai potoloen inguruan eztabaidatzen, eta orain bazkaria dugu, katakraken, eta ziurrenik, segituko dugu eztabaidatzen. Komunitatea ospatzen jarraitzeko tarte ederra, baina gogoratu, joan baino lehen, stop. Arratsaldean ere jarraituko duela jardunaldia, katakraken eginen den zuzeneko irratsaio batekin, beraz bertan ikusiko gara elkar berriz ere, gozatu ezatzu, denek bazkariaz, eta hurren arte.